PP, PSE eta EAJaren arteko itun fiskalak gipuzkoan ezartzeko iniziatiba gaitzetsi du EH Bilduk. Euren esanetan, EAJaren alderdi interesak daude honen atzean. Batetik, koalizioak dio krisiari aurre egiteko gehien dutenei eskatu behar ekarpen handiagoa. Norabide horretan, gipuzkoako diputazioak ezarretako neurriek emaitza honak lortu dituztela gogoratu dute. Itunak ordea, neurri hauek mehatxatzeaz gain, lortutako emaitza honak arriskoan jarriko lituzkela azpimarratu dute. Bestetik, gipuzkarren gehiengoa akordio honen aurka dagoela esan du koalizioak, eta EAJ-ari erantzuk jokatzeko eskatu dio. Baita herri honek behar duen indarmetaketaren alde egiteko ere. Amaitzeko, Andoni Hortuzarrek itun hau autogobernura eta bakegintzara eramateko agertutako asmoaren aurrean ere, kezka azaldu du EH Bilduk. Eta sozialistek eta popularrek bakegintza eta normalizazio politikorako pausurik babestuko ez dutela gogorara dio EAJ-ari.